erromatarrak eta antzerkia. Erromatarrei antzerkia ikaragarri gustatzen zitzaien, ikaragarri. Baina, jakina, tradizio hau, antzerkia egitearen tradizioa, Grekoen gandik jaso zuten. Grezian antzerkiak sekulako garrantzia zeukan, baina antzerkia erabiltzen zen kritika soziala egiteko, filosofia, halako gai filosofiko eta handiak jorratzeko. Tragediak izaten ziren, baita komediak ere. Baina erromatarrei bereziki gustatzen zitzaiena komedia zen. Parre egitea, horixe zen gustatzen zitzaiena. Bai, egiten zuten tragediak ere egiten zituzten, nola ez. Baina batez ere, komedia, ondo pasatzea gustatzen zitzaien erromatarreitan, elkartzen ziren antzokian, parre eta parre egiteko. Hori da, erai gustatzen zitzaiena. Eta erromatar garaian, antzoki handiak zeuden jakina. Antzoki erraldoiak, esate baterako Meridan dagoena bezalakoa. Eta Oiasoko antzokia nun ote dago? Auskalo, hor, Irungo kaleren baten azpian gordeta egongo da. Antzokiak normalean, erromatar garaian, tontor batean egiten ziren. Eta horrela, bista zoragarriak zeuden, eguzkia sartzen ikusteko, eta horrela, antzerkia ikuste zenun bitartean, estenografia natural zoragarria zenuen. Baina, hala ere, erromatarrek asko zaintzen zuten estenografia, jantziak, guzti hori asko, atondura guztiak asko zaintzen zituzten. Eta antzerki egile handiak egon ziren, Plauto, Seneka, esate baterako, eta beste asko eta asko. Baina, ez zegoen antzerki handi hori bakarrik erromatar garaian. Ez, bazegoen ere, antzerki mota gehiago. Hurrengoan kontatuko dizuet.